Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ajeak ondo, Reala eta Atletiken arteko partidak atzo loak enduzien askori. Aitzaki gutxi behar du jendeak festarako, baina gu lanera etorri gara, utzi futbola alde batera eta atera hemeroteka. Komandante txapela jantzi eta etorri zaigu Goiuri. Gainera komandante Che Guevara. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aprendimos a quererte desde la histórica altura. 1960ko martxoak bosta Ernesto Che Guevararen argazki ikoniko egin zuen Alberto Kordak. Ezagutzen duzuen argazkia, kamiseta guztietan agertzen den hori. Bezperan Habanako portuan itsasontzi batean izandako leherketan hildako marinelen hiletan izan zen. Argazkilaria revoluzion egunkariarentzat izan ari zen ekitaldia jarraitzen. Irudi argitaratu gabe egon zen Che hil eta iraultzaren martiri bilakatu zen arte. Jim Fitzpatrick artista irlandarrak argazkia editatu eta irudi bilakatu zuen. Simbolo honen gehiegizko erabilerak askotan edukia desitxuratu badu ere, historiako argazkirik ezagunenetakoa izaten jarraitzen du. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Tu mano gloriosa y fuerte sobre la historia dispara. Goazen pertsonaia ikoniko gehiagorekin, gaurko egunez jaio zen Rosa Luxemburg, poloniar teorialari marxista, filosofo, ekonomialari, gerraren aurkako aktivista eta sozialista iraultzailea, eta jakin bazekien, hainbeste borroketan aritzeak etsai asko agerraraziko zizkiola. Alemaniako militarrek atxilotu, torturatu eta hil egin zuten. Gorpua Berlineko Landwehr kanalera bota zuten. Egun, bere omenezko eskultura bat dago bertan. Hil aurreko egunean gutun bat idatzi zuen. Eta bertan, iraultza lehenago edo beranduago gaienduko zela adierazi zuen. Bihar berriz ere burrunba eginez iraultza zutituko da. Eta aldarrikatuko du, zuei, izue eraginez, trompeta soinuen artean, izan nintzen, ba naiz eta izango naiz. Iraultzaile batek anelidoak ikertzen, zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Emakume batetik beste batera, gaurko egunez hiltzen Ana Akhmatova errusiar poeta izan zen. 20. mendeko Errusiako poetarik gaienetako bat, 1965 eta 1966 literaturako Nobel sarirako proposatu zuten, baina ez zuen saria jaso. Eta idazle batetik bestera gaurko egunez jaio zen Angel Lertxundi euskal idazlea, literaturaren alor guztiak jorratu ditu, eleberri eta ipuinetatik hasi eta itzulpen eta saiakerara, aur eta gazte literatura ahaztu gabe. Zinemarere murgildu da 16. Aidanez eta Kareletik filmak zuzendu baitzituen. Euskal idazle oparoenetakoa da Lertxundi. Liburu ezagunen artean dago Zoaz infernura laztana, Iesbetea eta Tobako odeiz. Izpilu parean, arro irrie itean, eme oldar korretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan, txiste txar
Aizu eta greba ugari gaurko egunez, 1922ko martxoaren bostean prostituta talde batek matxinada hasi zuen etxejabeen aurka Mexikoko Veracruz hirian. Errenta altuegia zela eta koltsoiak errez kaleak moztu eta greba hasi zuten. Hiriko maizter gehienak batu ziren eta horrela maizterren sindikatu iraultzailea eratu zuten. Ekintza txikiak ondorio handiak. Eta beste bat, 1953ko martxoaren bostean, Turingo Fiat automobilgintza plantan greba hasi zuten milaka eta milaka langilek, gerrantzen Mussoliniren erregimena kolpatuz. Kontua da, greba bizkor zabaldu zela Italiako beste gune industrialetara, eta egun gutxian 100.000 zirela greban zeuden langileak. Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano. Urrengo asteleenean, martxoaren 8an hasi zen greba zabaltzen lantokiaz, araindiko ekintzek hasiran ez zuten arrakastarik izan, baina PSIk Piazza Castellon protesta bat deitu zuen emakumeen nazioarteko egun ospatzeko. San Petersburgokoa 1917an bezala, bakearen eta ogiaren aldeko deia eginez. Horren ondoren greba trenbideetara eta beste lantegietara zabaldu zen, eta Eskiopero Bianco izeneko protesta abiatu zuten. Horrek, aukera eman zien langilei poliziarekin liskar zuzenik gabe greba egiteko. Mussoliniren amaieraren hasieratzat hartzen du historialari ugarik greba hau. Eta handik 6 hilabetera, irailean Alemaniak Italia okupatu zuenean, partisanoek armak hartu zituzten. Cantare. Nel blu dipinto di blu. Guk ez dugu grebarik egingo ordea, gaur ez behintzat, 2 orduko irratsaio egin behar dugu eta gai ugari jorratuko ditugu gainera. Emakumeen etxen inguruan arituko gara, Ermuatik Urruñara Euskal Herriak baditu hainbat aterpe seguro aitortza egin nahi diegu. Eskerrik asko Zumaia, Orio, Irun, Donostia eta Arrigorriagako emakumeen etxei parte hartzegatik. Eguzkiak itzali ditu gainerako argiak, xorien kantak entzun ditut ariak. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude goizetan. Igifeneia Kakridoni artista greziarra etorriko da gurera, hau ahozkotasunaren jaialdiaren baitan Euskal Herria bisitatzen ari da eta gure laborategira etorriko da. Ikerriri arte karrakala digitala hitz egingo digu. Martxoak 5 ditu gaur entzuleok eta osteguna da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera bai, naiz irratian zarete eta gu prest zuekin kafe hartzeko. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1142 du goizak. 10:18 minutu, martxoak 5, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri. Bigarren kafean zarete bai, naiz irratian.
Hemen ari zaigu jaso berri dugun Gorka Santestebanen bertsoa. Sartzen baino oraindik ez da horretarako momentua. Errepide miluzietan aurrera goaz nahi gabe atzeko leiotik kantuz la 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 zer datorren jakin gabe hortzimunda gure aurrean. Basandako egunon guztioi gaur maite duten tartearekin abiatuko dugu, beti bezala gure saioa, baina hemen txatean dagoeneko baditugu hainbat mezu egunon gaztiak, aritzalkubila lur jota, luton egongo da dio Gorkak, ze gaizak zareten, bai, aritzalkubila eta aire maila ere, bai, gaur gogoratu gara biekin, bai. Izatez, ez gara izaten oso futbolzaleak, baina gaur eire mailak eta aritzalkubilak nahiko balute telefonaren bestaldean kontatu nola sentitzen diren, kuk ez dugu arazorik izango irrati minutuak eurei eskaintzeko, Atzeko leiotik galduz, la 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 la. Eta kaso, hemen laborategian futbolzale amorratu den bakarra Xabi Arrieta izaki uste dut, maite dutak elkarbanatzea etorri beharko lukeela. Etor da dia behintzat esatera bai, denbora daukaguela, Xabi. Nola sentitu zen, atzo? Hori da. Baina guk maite dutekin jarraituko dugu, eta tira, Eneko Iturbe eta Menditzuri dagokizu lehen maite duta. Nere gaurko maite duta da, etxetik kanpo gozaltzea. Epa! Bai, aberatxe bezala. Hori da, aberatxa ez dakit oso aberatxena dan, nere etxetik kanpo gozaltze hori, baina, asuntua da, aste honetan, kaja bat iritsi da, laborategira. Kaja bat iritsi da, nola baite hojaldrezko boio edo, ez dakit nola esan, hojaldrezko bajakiekin, eta nik aprobetxatu dut, aste hau, hemen gozaltzeko. Kafe bat egin dut. Ili kafea ona, Bai, hori da. Kafearekin eta boioekin, jak. Ja, etzen guk visualizatzen genuen, imaginatzen genuen, aberatzen gozari hori. Nik irudikatu dut... Baita, aberatzen gozari hori ere, izan daiteke, maite dut bat. Osa, nik uste hau dena zaku berean sartzen dela, zekaro. Nik pentsatzen dut askotan. Etxean gozaltzen nago, baina demo guztien paisaje bera dakat. Leiotik kanpora begira gozaltzen duzu, paretari begira gozaltzen duzu? Paretari begira. Claro, paisaje bera dakat dela pareta dat, eta kitxo. Paisaje dakat dela pareta bat eta kitxo. Kuriosoa. Xabi Arrieta, egunon? Egunon bai. Hemen, futbolzalea pospozik. Bai, gaur bai. Atzo Oscarsonen profezia bete zen. Ez? Eskatzen zion Armaiak horri Oskarsoni Sevilla eraman zitzan zaleak. Baina gola berak sartu zuen? Ez, baina... Igual dio, Oskarsoni nik uste zeiola eskatzen. Ez da, Italia bizkarrean hartu eta garaipenik lortzea, Baina... Ez da, Xabi jakingo du beto. Elura Sevilla iristea zan. Ja, lortuta bain urrengo pausoa. Ojo, aritzalkubilak dio nahi duzue. Zer nahi dugun? Zera? Telefonoz. Telefonoz itzi. Bai, deitu diozu, a ber. Bale, txoin, baina ez dugu bukatu Enekorekin, hola Sí, Eneko, baina, Enekoren gozari izan da pixkat, a ber, ete guau, ez? Pixkat hola. Gira, niri gustatu zait, guk irudikatu dugula zerbait hain eskura ez daukaguna, eta bere maite duta dela oso egingarria den zerbait. Hori da. Eta egia da, gure laborategia dela kafetegia asko baino goxoagoa eta politagoa. Hori ere egia da. Hori da, eta hemen gozaltzen dut beste paisaje batekin, hemen kristalera badago, kale ikusten dut, jendea paseatzen, ez dakiz zer. Ze gaizki aparkatzen du jendeak. Hori da, batzutan musikakin egoten naiz hemen, bada beste zerbait ez da, etxean, da nahiko monotonoa eta esan detena, paisaje bat dakatela, dala, pareta txuri bat eta kitxo. Tira, ondo dago, guk hainbat gauza dozkagu zuekin elkarbanatzeko. Batetik. Segituan aritzalkubila izango dugu telefonoren bestaldean. Eire mailak bat bidali digu, eta
akaso entzuna izango dugu. Eta horrez gain, Gorka Santestebanek ere bertso bat bidali digu. Nik hemen overbooking dozkat. 37 kanal dozkat funtzionatzen gaur irratiko mailean, dena a full. Baina denik eta behin gaur Larraitz Otazuren urteak dira, eta Gorka Santestebanek ez du aukera galdu. Bertso bat bidaltzeko. Zorionak naiz irratiko teknikariari, Larraitz Otazo zure urtek betete dituzu gaurkoz. Ondo pasa gaurko eguna teknikari, zuri Larraitz odeia bezlari, pantxuzua zela Durangoko azokan ikusi. Urte askotarako gure Larraitz musu zuri bati, gora naiz irratia gora, gora guinak ikasi. Martxoaren 5 Larraitz Otazori urtebetetze bertsoa botata. Nik azkeneko esaldia ez dut ulertu, Gorka. San Marko diazu idatzi ze esantzen zuen. Ze hor pixkat galdu egin gara, egia esan hemen, a ber. Gora naiz. Gora naiz? Irratia gora. Irratia gora? Gora guinak ikasi. Gora guinak ikasi? Takigu garbi, baina ondo dago. Larraitz Otazok dio, mil esker. Eta guk mil esker esan behar dugu Aritz Alkubilari telefonaren bestaldean dugulako. Alkubila, egunon? Egunon. Bueno, egunon esateagatik. Bai, pentsatzen dugu. Zer modu zaude? Ba, bueno, tristetxu, baina, bueno, ezin dugu esan ez genuela espero, hori argi dago. Hori argi dago, bai, bota. Alkubila, nik badokat iragan futbol zale bat. Badokat iragan bat futbol kazetaritzan. Eta horren gertatzen zaizkit bi gauza. Bat, futbolaz ulertzen dudala, baina futbolaz ez dakidala gaur egungo jokalari batzuk ez ditu dela ezagutzen, eta horrelako gauzak. Atzo partidoa ikusi nuen kuadriarekin, eta nire sentsazio izan zen, atletik pixkat, jokoz justu xamar dagoela Alkubila. Bai, hori argi dago. Atletikek ematen duen edarte, ez dauka jokoa, jokoz oso justu dabil, eta gainera normalean intentsitatea eta eskatzen zaio, eta atzo, hori aurkitzeko ere kostata. Beraz, bueno, tokatzen zena, ezkenean tokatzen zena. Alkubila, nik alare nolabait atzo naiz etxeak, naiz.eusek, elkarbanatu zuen, eduki bati ingo diote referentzia. Atzo gertatzen zela, datorren apirilaren 18an Sevillan egongo dela, erretetxeari txistu egingo dion talde bat. Bai, irakurri nuen editoriak, egia esan horrekin adoz, azken finean, aurkaria gara eta Real eta Atletico, kirolarloan oso aurkaria gara, baina gero gauza asko daude batzen gaituztenak eta Atletico Madrid eta berez ordezkatzen duena talde horrek eta bere, frente Atletico eta horren guztiaren aurka zalantzari gabe, atletizaleak horren aurka gaude eta nola ez, erregeak eta Espainiako himnoa eta silbatuko duen taldearen alde, hori argi dago. Naiz eta, gustatuko litzaikoke bagu horreotea, baina, gauza batzuk futbolati, futbola baina askoz garrantzituagoa dira, hori argi dago. Ze hona, Aritz, esango Juri. Futbola zaratago zenik, ez dakit, ez zertxo ere, ez futbolaren inguruan, niri interesatzen zaidana da, zer egin zenuen partida bukatu zenean Alkubila. Osa da, triste jartzen zara, eta orduan ja da, etxera noa, edo parrandarekin jarraitzen dugu, ze gertatu zen? Etxera, noetan nengoen, eta gero, blakar bat hartu behar genuen, ez da gizema denbora hortik ateratzeko. Ostra, nahiko zingira dena, Alkubila? Bai.
Eta, bueno, hortik ateatzen, eta izema jende, eta izema denbora, eta gainera luzatu zen. Etxean baldin mazaude, ateatzen zara, lotara joten zara, eta dena pasatzen da, baina jo, hori ez da sufrimendua luzatzea, atzo bizi izan genuena hor. Baina, tokatzen dana, futboleren gauzak. Hori izan zen partia eta gero, baina partia eta lehen, bota genuen juerga hor, soziade batean bazkaldu genuen, gero hotelera joan ginen arrera itera, eta segulako jaia, realzalekin baita hortik nahaztuta, horrekin geratzen gara. Ezkenean, gero futbola da, zartzen ez bada pilota gatzen dozu, baina kontatzen duena da horrekoa. Zer egiten dozun lagunekin egotea eta hori dana. Xabi Arritak klasetik zuzenan egin zuen bidea Anoetara eta Eneko Iturbek egin zuen Xabi Arritaren ordenagailu portatilaren zaintza gaur goizer arte. Hori da, gozaltzera etorri da, bi ordenagailurekin gaur Eneko Iturbe. Xabi, zuri eman zizun denbora aurretik pixka bat ospatzeko edo? Saiatu ginen ospatzen, partia eta gero. Eta gero, aurretik justu iritsi zinen. Bueno, denbora auke genuen. Pixka bai, bilizinaten. Denbora auke genuen moldatu ginen. Partia eta gero, bueltatxo bat eman genuen, Donostitik, baina ez genuen lortu nahi genuna, eta etxera buelta. Bueno, nahiko xua behar duan. Okerrago joango altzan. Nahi dugu jakin eire maiak nola bizi izan zuen. Egun aspaldiko, A ber, base esan, Nekan inongo intentzio ekan partido ontaz pentsatzeko gaurko gunean, ze egia esan, etzan gure aldea eroi, eta nahiko gaur ikusten honetara eroiko, Baina, disgusto pixatekin, baina, esperotagoa, enun gehi espero egia esan, eta atzonekan intentzioekan ere eze, ikusteko eta ezer, baino, betire, telebista piztuta paria emaldi makazu, ero itezea. Eta, hola xe. Bintzat, Sevillako dirua aurrestuko dugu, guandala pare bat urte junginan, eta, ondo pasa genuen, gure kopa hori izan zan, eta horrekin gauerko. Hale. Ze tristura, eire maiaren ahotxean naizue. Ala ere, hain triste ez daude, ze gauza bera esan dute, biek? Espero zutela. Orduan, espero balin baduzu... Bai, espero zuten, baina realtzaleak ere espero zuen atetik buelta emango ziola. Nik inguran ditudanek bintzat. Bi taldek inork ezun espero pasatzea. Ara? Naiz eta realekoak aurretik jun, bat eta huts, lehenengo partiatik, pentsatze genuen gol bat gutxien sartuko zula Atletikek, eta Atletikek pentsatzen ezinezko azala behaik partia irabaztea. Ja pixka eta el txiringito bihurtzeagatik, hor bigarren kafea txiringito mut. Alkubila, Arrieta, Realaren aldeko penalti izan zen, hitz batean nahi dut. Hori ez da penalti, ni patraz. Hori ez da penalti bizitza zan ere, ez zen penalti izan. Guztiz ados. Zuk ere uste duzu etzela penalti izan? Zelaian ez duen ikusi, gu aitakin egon hitzaiten, de repente, aldaketa egiten eta penalti. Orduan klarisimo ikusi nun. Pitatu zen klarismo, gero ikusi nun errepikapena, penalti hori opari bat. Asuntua da, hortazen konturatu zen norbait hor Zelaian, ni behintzat ez, jendeak ez ekien zer hori zen begiratzen edo... Gero zarrara izan zen, futbol modernoa, eta horrelakoak gertatzen dira, baina, hori pitatzea. Egia esan, niri gaur egun futbola ikustean zalantzabek sortzen zaizkit. Nik atzo, bai ikusten dut, Atletikeko bi jokalarik ez diotela guzten, Realeko jokalariari errematatzen. Orain, gero etorriko da, horrelako 17.000 ez dira pitatzen, eta hauta beste, eta hori agaldu egiten naiz, gaur egungo futbol modernonen arbitrajea pixkan metafisikoa bihurtzen ari da, eta egia esan, enaiz gai hortan aritzeko, baina nahi nuen zuen iritzia jakin. Alkubila, hemendi besarka da ondi bat, gaurko zonarte, atzoko derbiaren tartea, izango dira, Jon Garate tenparauak naiz irratian horrelako analisiak, eta bestelakoak egiteko, atzuren naiz irratian kontatu genizuen partida, baina guk gaur goizean eta erabat improvisatuta, hau ez genuen uste, baina hasi garamen brometan, eta Alkubila eta Iremaia oso biziari ziren entzuten, eta horrelaxe suertatu da Alkubila, besarka da ondi batean, oizatu zen hemen dibizitan. Oso ondo, besarka da zuei bueltan. Zaindu. Eta entzuleo, goizeko 10:24 segituan gai serioetan murgildu behar dugu, baina maite dutak amaitu beharko ditugu. Goiuri, zure maite dut azin da? Atzoko maite dutetan Eneko erakutsi zigun jolas bat. Txartel.zizi. Eta nik ez nuen ezagutzen, atzo azaldu zigun nola jolasten zen, eta gaur, oraintxe bertan sartu naiz, eta asmatu egin dut lehenengoan.
Lehenengoan asmatu dut, eta orduan sentitzen Nik gaurkoa ez dut asmatu. Opa! Lehenengoan asmatu dut, eta orain sentitzen naiz munduko erregina. Naiz garaie, eta ez reala. Wow. Hori nire maiteuta. Arrieta, zure maiteuta? Mikrofon etxita, demora guztian. Nago, entzuleok Xabi Arrieta, demora guztian galderate egiten dut, eta behatzarekin horrela seinalatzen mikro etxita dukat. Eskerrak adi zauden. Ez dakit goiurina maiteutan, edo bere burua, beste gainetik jartzeko dan. Lehenengoan asmatu. Pixka gehiagitxo, ez da? Pixka gehiagitxo, ez? Honena naiz. Zertzen, mendon tipa iglistana, ez da? Agian, tipa listana ez, eguzki loretaz gehien dakiena, bai. Epa. Pista daude. Bai. Bueno, gaur atera den gaia da, non ekoizten da eguzki lore gehien, ez da? Hori da. Toneladatan. Hori da. Eta ezin dugu esan noin dan. Alerta spoiler jolaso enten zabiltzaten ontzako, etzaeratela bat milaka izango Euskal Herrian espero dut, eta esan dezakegu zeri buruz ari zareten. Errusia. Baina, Errusian zergatik anen beste eguzki lore? Errusian eta Ukranian da munduan eguzki lore gehien ekoizten dituzten... Nik enuen espero. Ez dakit, Siberia ikusita esaten dut. Pipen prezioa... Pipako esaten dozkeraz, pipa. Pipen prezioa igo egin da gerraren ondorioz azken urteotan nik aspaldi zitut pipa jaten, baina. Ez da nik ere ez dakit. Zakiguzta. Bueno, nire maite duta da diot hemendik, ze ederra den larun batean magia poteoa dagoela ordizin, eskerrik asko Mai Gorostiaga antolatzeagatik, ze ederra Maiekin kafea, eta magia, gero egongo da Mai Gorostiaga gurekin, eta baita Ifigeneia Kakridoni ipuin kontalari Greziarra. Eneko atzo parrandasko, aurten jongo zea zizurkilgo jaieta. A ber, zizurkilgo jaietan izango nahi zen edo ez, hoi da galdera bat, nahiko, ez dakit, kuriosoa, Noski izango nahi zela. Baina hilabete asko falta dira. Bai, horregatik, ez dakit. Bueno, guk bi festa dazkau. Batekin ez dugu nahikoa eta bi. Zizurkil eta zizurkilgoran artean banatzen dira festa horiek, edo bi festa orokorrak bientzako? Bueno, dira berez zizurkilgoiko festak eta bekoak. Baina, bekoa da orain zure mobila lurrera erori dena. Bai, hori da. Baina bai biak oso onartuak eta bietan parte hartze handia dakau zizurkildarrok. Ados, ze ona. Goiko festak, batemotek etorri nahi baldin badu, abuztuan dira, 15 inguruan, Donostiko jaiekin, beraz, masifikaziotik iesi zizurkilgorara plan ederra. Hori da, nik proposamenak jartzen ditut hemen, Eta, bestela, iraia hasieran zizurkil bekoak. Gauza bat esango dizut, Pantsoa eta Peioren kontzertua, baino bezain urruti geratzen zaizkit abuztua eta iraia. Diot Pantsoa eta Peio, ze oraintxe hori da ez, urrutien daukagun euskal kontzertu... Noiz dira. Urtarrien. Pantsoa eta Peio, urte bete falta da, kasi. Jakinarazi zutenen urte bete luze falta zen, eta orain dela gutxi izan da, 11 hilabete barru. Bai, uste, okerrez ez zu asmatu, ez da urrutien daukagun itzordua. Zein daukagu urrutien? Bulego? Izaro pixka bat urrutiago. Eta bulego ere hor txibiliko da. Eta ETS-ren Bartzelonako hau... Bueno, ebaldiola, aurrera egingo dugu. Hemen Edita Brokosek dio egunon, behin goz, Edita ez da misterio, Bilbotarra naiz, eta Euskal Herrian bizi naiz, bai. Baina Bilbon etzara bizi orduan. Edita Brokosek. Dantza aparta 44 Goiuri egunon, non gozaldu duzu? Goiuri gozaldu du, bide-biden zen erekin gozaldu du. Horainik ez didazue kaferik zerbitu dio gorkak. Etorri barko duzu. Guinak ikasi. Zer dia guinak? Bere bertsoaren amaiera, baina ez dut uzondu lertzen. Marku bila gizajoa. Oiek iditeko badakizu ez ere egin, ez da? Ez joan. Atletik dio Edita Brokosek, Edita Brokos atletik zale izango da. Eta indiokerrek dio Izaro, oso ondo, indiokerra dia dizegoen hemen, Izaro dela, urrutien daukaguna agian, Izaro Laister gurean izango dugu. Bai ezatuko dizuegu, baina mendik ibiliko da ondo bidean, Laister xamar. Aizue, maite dutak amaituta, nire maite duta falta da. Atzo kuadriarekin partidua ikusteko aitzakiarekin, maiatzerako bidaia antolatu izana. Eta tartean, nire kuadriari kaiak plan bat sartu izana, hola. Eta esan daiteken nora zoazten? Baionara guaz. Bai. Eta Euskal Herriko Baionara edo Galiziko Baionara? Euskal Herrikora, zehatzo norbait alojamendu bila ari zen, Galizian bila, bai. Ez, Euskal Herrikora. Galizikora ziurrenik udrongo astean joango naiz, Goiuri. Bai, akordi orkestarekin Galizian kontzertua daukagu, eta Baiona inguruan igual bazkalduko duen ematean. Baina kontua kontu, hausen ere maite duta, goizeko 10 eta 29 minutu ditugula, eta hasiko garela, hasi gara espaldi, baina murgiluko garela, gai serio hauetan. Xabi Arrieta, bihar arte. Bihar arte. Jo.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Don't ask me why, 'cause I don't know it. Whenever I can, I hurt myself, and I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know. Nahiara badoa emakumeen etxeruntz. Itzordua dauka abokatuarekin. Banandu egin nahi du, baina alabaren kustodiak kezkatzen du. Atarian, topo egin du Maria Luisarekin. Dantza ikastaroan izena eman du. Berez, dantzarena aitzakia da. Berak bilatzen duena, komunitatea da. Eta topatuko du, Edurnek eta Magalik ere izena eman dutelako. Ez da, beraien lehenengo aldia. Urteak dira, emakumeen etxea ezagutzen dutela. Pentsa, mendi irteeren taldea ere osatu zuten, eta orain, hilabetean behin antolatzen dituzte txangoak. Mia Valentina oraindik ez da usartu irteera horietara, baina usartuko da. Momentuz, berari egokitu zaio intersekzionalitateari buruzko hitzaldia antolatzea. Handabil esatekoak prestatzen burubelarri. Batzuetan egon gela, besteetan bulego, eta noizean behin laborategi den gela horretan. Ohea jarri ezkero ere erabiliko luke norbaitek. Beharra, badago. I am falling. Pushing myself as hard as I... Baina oherik gabe ere, aterpe bihurtu dira emakumeen etxeak. Topaketetarako guneak, arnasguneak, komunitatea eraikitzeko lekuak, berdintasunaren alde borrokatzeko espazioak. Gela bat norberaren nazioen Virginia Woolfek. Bada, etxe bat guztiona aldarrikatzen dute Euskal Herriko emakumeek. Etxe bat, edo hobe esan da, herri bakoitzeko bat. I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. 'Cause I am just Ermua izan zen lehena. Hala izan behar zuen. 2003ko martxoan inauguratu zen emakumearen topalekoa, Euskal Herriko lehen emakumeen etxea. Etxea eraikitzeko osagaiak bazituztelako aurretik. 70ko hamarkadan Ermuko emakumeen asanblada sortu zuten herrian. Franco hil ondoren, beste leku batzuetan bezalaxe, mugimendu feminista indarrez piztu zen. Bazeuden borrokarako arrazoiak, eta horregatik emakume lantalde bat osatu zen. Talde honek bultzatuta, 1987ko ekainean emakumeen kandidatura izenarekin hautagaitza bat aurkeztu zen udal hauteskundeetara. Emakumez soilik osatutako hautagaitza zen, 15 bat inguru izango ziren, eta herri desberdin bat erdituko dugu lelopean honakoak aldarrikatzen zituzten. every mistake I make takes me away from my home. Udaletxeak erabiltzen dituen 880 milioietatik emakumeen behar sozialetarako papurrak ere ematen ez direlako. Ermuako emakumeek abortatzeko Londresera, Frantziara edo beste toki batzutara joan beharrean ibiltzea hipokritatzat daukagulako, Ermuako planina legeari atxeki eta 8 aste bitarteko abortuak egiteko aukera egon dadin borrokatuko gara. Edota gure bizitzaren denborari gehiena pasatzen dugun gure etxeko lau hormek itotzen gaituztelako, lokalak behar ditugu bildu, hitzegin irakurri, gure artean komunikatu, gureak pena merezi duela ikasteko azken finean. Oso gutxigatik ez ziren zinegotzi bat lortzeko moduko boto kopurura iritsi, baina prozesuan ekintza politiko horren helburuetako asko bete ziren. Baita, itotzen gaituzten lau horma horietatikat eraikitako etxe bat. Horrela gogoratzen zuen Marisabel Garikagoitiak etxearen 15. urte hurrenean. Gogoratzen dut, 80ko hamarkadan nola hasi ginen elkartzen asanbladako feministek lehenengo are eurokin. Eta ondoren, pizpilua bezbatza,
alargun elkartea eta bar. Denok batuta indartsuagoak sentitzen ginen. Era berean, orain dela 15 urte emakumeen ateak ireki ziren. Azelako postasuna. Hainbeste gauza egiteko kapasa ginen. Dena dela, eztabaidak ere izan genituen. Guk, gure zentrua bagenuelako, beraz. Beste egoitza baten beharra ez genuen. Oso argi ikusten zen. Berba asko egin ondoren, konturatu ginen bakoitzak, bai etxea eta bai zentrua, bere funtzioa zeukala. Eta emakumeen etxeak mundu mistora irteko bidea emango zigula. Ermuaren atzetik iritsi ziren Balmasedakoa 2004an edo Durangokoa 2009an eta hiriburu bateko lehena, Donostiakoa. Urtarrilako gehi joan zena, danborkada bakoitzean paparrean odolusten bazaizu. Jauregi asmatu honetako korridoreko hormak oroaka hurbiltzen bazaizkizu. Atzerri abostak obea txuloti. Hirian eta inguruan zegoen desio feminista nabarmena zen. Desio bat zen, beharrezkoa zelako. Urteetan zehar indar kolektibo bat metatuz joan zen eta 2008an indar hori mamitzen hasi zen. 2010ko azaroan, etxearen inaugurazioarekin amaitu arte. Baina testu ingurua ondo ulertu behar da hau guztia ulertzeko, eta Arantxak kontatu digu. Bueno, pues auzoan niko movimentu zegoen egian, eta hasi ginen emakume batzuk elkartzen, baina etxetan, gure etxetan. Eta izan nuen hor, olako bilera batzuk egin ditu, eta hor izan nuen asamladearen berri. Bazen Donostian, Alondiga, deitzen genion merkatu, barazki edo fruta merkatua, gaur egun, babes ofizialeko etxeak eta, zona hortan duke demanda zen, bazen horako merkatu handi bat, eta hor genuen bazen, lokal handi bat, eta hor biltzen zen Donostiko emakumeen asamblada, ez? Beraz, nik hasi ja sortuta aurkitu nuen etxea, eta egia zen, niretzat izan zen leiho bat irekitzean nire bizitzan. Uste nuen banuela barnean zerbait zatorren apat gizarte edo, gizarteratzen zen guztiarekin, eta hor sentitu nintzen, hori sentitu nuen nire lekua. Eta orain, okendun kalean dagoagun hau, gero xagoen dela 15-16 urte eman zeguten, modu profesional batean, eta, erantzuten du, ez? Pertsona bezala, ditudan oraindik ere beharroiek, ez da? Patriarkatu estruktural hau apurtzeko, beharra, edo heteropatriarkatua berdin zait, apurtzeko behar horretatik, nire behar hori asetzen du etxe honek. Hori sentitu nuen nire lekua, esan digu. Eta horixe izango zen hurrengo urteetan, hiri eta herrietan zabalduko zena. Baina 2008an gutxienez 3 faktore bildu ziren etxea martxan jartzeko. Mugimendu feministatik bultzada historikoa metatu zen, bultzada hori berdintasun saieko teknikarien inplikazioak eta aleginak gehitu zitzaizkion, eta azkenik, berdintasun zinegotzi konprometitu baten laguntza instituzionala ere izan zuten. Zinegotzi huri Ainoa Beola zen. Guk baino hobeto, berak, kontatuko digu. Berdintasun gaiak nartu nituenean narginekan feminismotik eraiki derrenekala ura, eta beraz, lehenengo lana banekala emakume talde eta talde feminista sare hori eraikitzea. Beraz, bi erronkaren nagusiri egin behar izanien aurre. Batetikan,
zegoen nolabaiteko talka edo tensio historikoa kale militantzia eta parte hartze instituzionalari zegokionean, gaurko egunean ere badagoen tensio bada, gainitzen jundena iruditzen zait, hautetsi asko feminismotikan, erakundetatik pasagarelako, baina duela 20 urte hori pilpila zegoen, berazen hori erronka bat zen gainditu beharrekoa. Eta bestetikan, banekien udal barruan, zeudela erresistentzia handiak, zuzenak edo zeharkakoak, feminismotikan zerbait eraikitzeko garaian. Arkitu nuen lehenengo gauza izan zen aholkularitza bat zorde bat zegoela, araudien aholku emaile batekin, baina inolako erabakitzeko gaitasunikan gabe. Eta gainera, bertan parte hartzenen ari zirenen artean, askotariko emakume talde eta talde feminista etziela bertan parte hartzen ari. Beraz, lehenengo gauza izan zen, haien gana guztien gana jotzea, proposamen bat luzatzea konfiantzatikan zerbait desberdin erekitzen hasi gintezen, elkarren aitortzat errekonozimendutikan abiatuko zena. 11 eztabaida izan genitun, araudia aldatzea lortu gendun idazkaritzaren kontrako txostenarekin, eta osoko bilkurara eraman nuen gendun araudiura. Arginekelako osoko bilkuratik onartutakoak beste indar bat eta beste pisu bat izango zuela, etorkizunean inork aldatu nahi izan ezkeo, azaiagoa izan zezan, hura egitea. Lortu gendun araudia aldatzea eta beraz ekin genion emakumetxearen prozesua eraikitzeari. Prozesu propioa, berezia, desberdina izango zela argi genekan, non emakume eta talde feministek beraien espazio propio bat, autogestionatu bat izango zuten, eta non udalarekin konpartituko gendun espaziura kogestiotikan abiatuko zen. Espazio kritiko bat izango zena, eraikitzailea, askotariko iritziak kontuan hartuko zituena, sortzailea. Ura lortu gendun, behin-behineko espazio batean sartu ginen, horrek ere eztabaida desente ekarri zizkigun taldekideen artean, batzuk esaten zutelako, bestelako espazio duinago bat bihartzela, eta neonek arginekan behin-behinekotasunez balimazan ere sartu biharra genekala, horrengo legegintzaldian batek zekielako zer gertatuko zen. Nila 20 urte pasa dira eta behineko izan zen espazio horretan mantentzen gera gaurko egunean. Eztabaidak interesgarriak izan ziren maila horretan, baina eztabaida oso interesgarria izan gendun bezala emakumeak kontxara estropadetara ateatzeako proposamena luzatu gendunean bezala. 11 trabei aurregin behar izan dian momentu horretan, zorionez emakume talde presio barruan kanpoan eta zeharka egin zituen hori aurrea ateatzeko, eta gaurko egunean erba normala iruditzen zaiguna emakumeak kontxako estropadetan aritzea, oso lan konplexu baten ondorio izan zen. Harinak zaizu Ahaleginak, indarrak, burokrazia, prozesu administratibo, tekniko eta juridikoak, etxea ekipamendu gisa onartu zen hiri antolamenduko plan orokorrean, eta udala eta mugimendu feministak hirian espazio posibleak bilatzen hasi ziren. Bilasoro aukeratu zuten, 19. mendeko kategorietako etxetzarra. Hain espazio zabala eta atsegina edukitzeak ilusioz bete zituen emakumeak. Edurne Aperribai emakumea eta hiria foroko eta emakumen kontseiluko arkitekto eta kideak egin zuen egokitzapen proiektua, eta udalak bere egin zuen. Baina Bilasoroa egokitzeak denbora eskatzen zuen. Legegintzaldia amaitzen ari zen eta ez zerketzuen ziurtatzen konpromiso politikoak hurrengo legegintzaldian iraungo zuenik. Beraz, bitartean, behin-behineko leku bat bilatu zen erdiguneko okendo kalean. Etxe feminista bat, emakumek eraikia emakumeentzat. Ederra da hori, baina bidea, bidea. Nola ez oztopoak eta malkoak, gainkarga emozional handia izan zuen prozesuak lehen lerroan egon zirenentzat. Emakumeen etxearen prozesua prozesu kolektibo bat izan zen, askotariko emakume osatutakoa,
sekulako ordupilaren dedikaziotik abiatutakoa, eztabaidak, adostasunak, desodostasunak, hori guztiak kontuen hartuta, azken emaitza eta ondoria izan zen emakumetxearen sorrera. Hainbeste urteren ondoren lortu genduna. Eta lortu gendun norbearen interes partikularren gainetikan, interes komunitarioa talde interesa gontzelako emakumetxe hori sortzia. Eta espazio desberdinak okupatzen genitun gutako bakoitza momentu horretan, ibilbide desberdinetatik gentozen, baina leheno esan dakoa, elkarren aitortza bat eraiki gendun, elkarren errespetua eta hortik abiatuta elkarlan bat. Hainbatetan gainditu behar izan genitun trabak gaindituz. Espazio komun hartan adostutakoa ondorenik udaletxeko tripetan kudeatu behar nuen, eta antxe sortzen ziran erezat ezintasunak, egonezinak, disgustoak momentu hartan agurtzarekin batean nengoen, agurtza berdintasun teknikaria ere, gainea berdintasun ardura nekan bitartean neonek ere masterra atean nuen, eta, agurtzak eta biok sufritu gendun. Ondoren eta agurtzak ikusi zituen, zenbat egonezin, zenbat malko ere, botan ituen, emakumeok komunean adosten gendun ura guztia, ondoren artikulatu alizateko eta aurreatea alizateko udaletxeko tripa desberdinen artean. Ze interesak zeuden, horrek aurrera eginetzezan eta hori zapustu zedin. Eta lortu gendun azkenian, nik uste duten prozesu hartatikan guztiak atea ginela ahaldunduago esaten da askotan, baina aberatsago, politikoki jantziago eta personalki eraikiago. Dudarik ez dut egiten prozesua bera politikoki ikaragarri izan zen, baina bertan parte hartu gendun guztiontzat personalki ere, eta gaurko egunean, hainbeste urteren ondoren, oraindikan elkar maite degula esango nuke. Zaintza eremu bat izan zen, babes eremu bat izan zen, oxigenazio espazio bat izan zen eretzat, dudarik gabe han eraiki genduna. Eta 20 urteren ondoren, behin-behinekoz okupatu gendun ura, oraindikan okupatzen ari gara, baina, denbora eman eta nik uste duten dagokigun espazio fisikoa ere eskuratuko dugula. Ze politikoa eta soziala aspaldi eskuratu gendu. Ainhoa Beolak esan duen bezala norberaren interesen gainetik talde interesa zegoelako. Horixe izan da, etxe hauek eraikitzeko prozesuetan gehien errepikatu den mantra. Interes kolektibo baten aldeko borroka. Azken urteetan asko aldatu da errealitatea. Tantaka sortu ziren etxeak 2000 hamarkadaren hasieran, eta 2020tik aurrera aldiz ate askoz gehiago zabaldu dira. 2018ko martxoko 8ko greba noski mugarria izan zen herri askorentzat. Urte hartako martxoaren 8an ospatu zen lehen greba feminista Euskal Herrian. 1,6 milioi emakume planto egitera deitu zituen mugimendu feministak galdera zehatz baina zuzen bat maigaineratuz. Zer gertatuko litzateke emakumeek planto egingo bagenu? Elkar maitatzen jakin gabe. Hala, Euskal Herriak mundu mailako deialdiekin bat egin zuen modu horretara. 2017an lanuzte txiki eta simbolikoak egin ziren nazioarteko proposamenari atxikimendua adiraziz. Urtebete beranduago, erronkari aurre egiteko aukerekin topo egin zuen Euskal Herriko mugimendu feministak. Emakume eta identitate disidenteak enplegu, zaintza, kontsumo eta ikasketa grebara deitu zituzten. Eremu horietan, patriarkatu ziseteroaren ondorioz jasandako indarkeriare aurre egin asmoz.
Goragoa gure begiak, ero eta aske gure aurpegiak. Eta jolas honen erdian, ez daukagu kartarik manga azpian. Ego estutzen gintuzten ariak, gori itxutzen gintuen argia. Eskainia zu azken dantzaldia, 2018ko martxoaren 8 hartan 200.000 pertsona mobilizatu ziren guztira. Hiriburuetan zehazki 70.000 eguerdian eta 1.000 arratsaldean. Mugimendu feministak egun osoko greba eguna deitu zuen eta sindikatuek lanuzteak 200 bat herri eta auzoetan egin ziren ekimen eta mobilizazioak egunean zehar. Eta arratsaldean hiriburuetan lehertu zituen indar guztiak mugimendu feministak. Historikoa izan zen. Ez dakit ze plaka tektoniko mugitu ziren egun hartan, baina eragina Euskal Herriko luze zabalean nabaritu zen. Tartean, Arrigorriagan. Joana Etxeberria Simarro politika sozial eta feminista zinegotziak hala gogoratzen du behintzat. Gure herrian 2018 baino lehen emakumeen etxe bat izatea herrian bazen emakume asko geneukan ametxe individuala, edo talde txikietan partekatua. Baina egia da, 2018ko martxoaren 8ko greba, izan zala nolabaiteko mugarri bat gure herrian, hainbat herrietan bezala. Izan ere, gure herrian sortu zen espontaneoki kriston mugimendua greba hori antolatzeko, eta konbokatu genuen bilera bat, momentu hartan kulturretxea zen eraikinean, ganbaran, oso momentu emozionantea izan zen, parte hartu genuen guztiontzako, eta han konturatu ginen ze importantzia zuen espazio propio bat izatea, ez bakarrik bilera bat egiteko, baizik eta hainbat gauza antolatzeko, ez? Nik uste dut hortik hasi zen gure kolektibitatean horra hasi zen emakumeen txako etxe baten beharra. Eta sorionez, gero, ametsura, gauzatzeko kapaz izan ginen, ez? Eta gaur egun, kriston etxea daukagu. Etxe horretan, gaur egun eskaintzen diren zerbitzuak, batez bedira, alde batetik, etxeak antolatzen dituen ekimen feministak, ikasturteka, batez be, tailerrak, hitzaldeak, eta bar. Gero, herriko emakumeek antolatzen dituzten ekimenak ere, espazio bat daukate etxean, eta gero etxeak eskaintzen dituen espazio polit eta ezberdinak, eta egoteko eta izateko, adibidez, liburutegi feminista, edo kafe txokoa, edo bilera gela. Ze erabiltzaileak ze profila duen, nik esango nuke bataz besteko adina izan daitekela 50 urte. 50 urteko herriko emakumea dela gaur egungo erabiltzailearen profila. Naiz eta egia da, gero eta sorionez, gero eta emakume migratu gehien hurbiltzen ari dira, eta horrek suposatzen du profil hori aldatuz doala. Gero, pertsonalki eta kolektiboki gure herrian nik uste dut etxearen existentzia dela batez be emakumeen artean sareak eta konplizidadeak ehuntzeko tokia dela. Bertan gustora egoteko tokia eta beste emakume batzuekin egoteko tokia. Askotan gure artean elkar ezagutzen genuen, baina askotan elkarrekin hitz egin barik eta orain espazio horretan hainbatetan koinziditzen dugu eta horrek ematen digu aukera ordura arte ezagutzen ez genuen emakume hori edo inoiz hitz egin ez dugun emakume horrekin hitz egiteko aukera izatea. Eta desirak desirak da gure etxea gero eta indartsuago izatea eta gero eta anitzago izatea. Eta batez ere, eta hori askotan komentatzen dugu gure artean, emakume gazteak ere topatzea horre euren lekua, ez? Igual hori da orain gure ahulgunetako bat, emakume gazteak ez direla inbeste hurbiltzen,
eta bueno, hori da gure erronketako bat ere. Etxeen izenek ere badute euren xarma. Arrigorriagako kasua entzun berri dugu. Lamia Enea izena du emakumeen etxeak, prozesu parte hartzaile baten ostean erabaki zuten. Lamiak euskal mitologian emakume irudi hartzen duten izaki mitologiko altxuak dira. Naturari, sormenari, urari eta jakintza tradizional batzui lotuak daudenak. Benetan aproposa emakume etxe baterako. Saregile aproposa den bezalaxe. Saregileak sareak egin eta konpontzen dituen pertsona da. Euskal Herrian historikoki emakumeek egin duten lana izan da sareak konpontzea, kaian bertan eta taldeak osatuz, batez ere baxurako arrantzarako sareekin. Izen hori jarri zioten Orioko emakumeen etxeari saregile. Horretan jardun duten emakume guztiei omenaldi ederra. Miriam Garzia eta Izpeas Naola saregile Orioko emakumeen etxeko langileak dira. Oso ondo ezagutzen dute hainbat urte irauntzuen prozesua. Eider Goiburutani, Aizpea, hasi ginen garai hortan 2018an bueltan proiektu bat idazten. Udalea bidali genuen eta proiektu hortan zeon galdetegi bat iteko proposamena, herri galdetegi bat eta elkarrizketa batzuk. Eta diagnostiko bat iteko baimena eman zuen, udalak lagunduta, eta guk talde feministak eta guk sentitzen genuen behar hori eta nahi hori, etzala guria bakarrik kontuatu ginen. Eta diagnostiko hortan ikusi izan, emakumek Orioko herria nola bizi deun eta nola sentitzen genuen. Eta aipamen eta aipu potenteak jaso genitun. Adibide bezala, kiroldegia emakumentzat bazala leku gogorra, kostatzen zegula jutia, etzala espazio segurua, adibide bat jartzeatik, pila bat proposamen eta behar zaudela identifikatu zian momentu hortan. Egun gutxiren bueltan inauguratu zuten Irungo emakumearen etxea. Orioko inaugurazio ofiziala 2023ko urriaren 15ean izan bazen, Irungoa urte bereko urriaren 21ean. 2014ean Irungo hainbat elkarte feministak udalari eskatu zioten udalarirako emakumeen etxea bultzatzeko. Ekintza hori 2017-2021eko laugarren udal berdintasun planean jaso zen, eta horrela tokiko erakundeak lehen aldiz hartu zuen bere gain berdintasunaren arloko ibilbide horrian hartutako konpromisoa. 2021eko aurrekontuetan finkatu zen etorkizuneko emakumeen etxea Iztillaga plazako lokalean kokatzea eta parte hartze prozesuari bultzada eman zitzaion. Azkenean, 2023ko iraian Irungo emakumeen etxeak bere ateak ireki zituen. Maite Kortina berdintasuneko ordezkariak kontatu duen bezala, 2014ean hasi ziren eskaera egiten, eta 2023 amaieran inauguratu zen etxea. Hamarkada bat etxea eraikitzen. Adreilua baino garestiagoa delako konpromisoa. Nostalgiak, batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdinez denez autua, erabaki behar. Etxe guzti hauek adibide gisa erabili zituzten 2023ko abenduaren 19an Kanboko larrazkena gelan. Euskal Herriko zein Frantziar estatuko hainbat emazteen etxeren esperientziak partekatzeko mai inguru antolatu zuten, iparraldeko Euskal emazteen etxea eraikitzeko pausu berriak emateko.
Bilera hartan erabaki zuten, izatekotan, kolektiboa, parte hartzailea eta emazte guztientzako izan beharko zuela. Eta 6 urteko gogoeta eta lan prozesuaren ostean, 2024ko udazkenean, Ipar Euskal Herriko lehen emazten etxea inauguratu zuten. Urruinan dago, Pausuko auzoan. Horrela, Euskal Herri luze zabalean topa ditzakegu emakumeen etxeak. Basauritik Urruñara, Donostiatik Burlatara, Iruñatik Gasteiza, Oriotik Durangora. Etxeak eraikitzeko botatako izerdiak eman ditu bere fruituak. Zumaiako emakumeen etxeko dinamitzatzailea den Ester Izagirrek honela definitzen du. 2021 etxea zabaldu zenetik, proiektuak herritarren babesa izan du eta urtero parte hartze datuak goraka doaz. Beraz, argi dago beharre utxune hori bazegoela, ez? Herrian emakumeek elkartzeko espazio propio bat izateko behar hori zegoela. Azken finean, lortu dena da Zumaian feminismoa zabaltzeko, elkar ezagutzeko, saretzeko, ikasteko, ondo pasatzeko, baina baita laguntza eskatzeko ere, espazio ireki eta seguru bat izatea. Feminismoa zabaltzeko, elkar ezagutzeko, saretzeko, ikasteko, ondo pasatzeko, baina baita laguntza eskatzeko espazio ireki eta segurua. Nori egiten dio kalte horrek? Gezurra dirudi horren aurka egon daitekenik norbait, baina egon badaude. Etxe hauen existentziak berak kolokan jartzen dituelako patriarkatua eta belaunaldi errepikatzen diren joera matxistak. Horregatik dira batzuentzat hain arriskutsuak. Urte honen hasieran urtarrilean Irungo emakumeen etxeak heriotza mehatxuak jaso zituen. Igande gau batean, etxeko helbide elektronikora mehatxuak eta gorroto mezuak iritsi ziren. Astelenean, zuhurtziaz, etxeko ateak itxita egon ziren. Baina salaketa jarri eta segurtasun neurriak hartu ostean, berehala iriki zuten berriro etxea. Eta horrelaxe jarraitzen du. Edozein emakumerentzat beso zabalik. Izan bedi hau, merezi duten aitortzarako aletxo bat. Aitortzak egiten hasita, hause Goiuri Ezeiz Arandiarentzat hilabetetako lana dagoelako testigantza bilketa eta emakumeen etxeen historia horretan murgiltzeko. Nahi baduzue entzuleok, gaur saioa amaitu eta minutu gutxitara, gure webgunean izango duzue reportaje hau entzugai. Amaikak eta 13 minutu gaur atzerapen pixkatekin, baina ezken nuen erreportaje hau erditik banandu nahi, eta bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara. Itxaso Leon Kareaga, egunon? Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzuleok. Jakin dugu arrantzale bat hildela ostegun honetan Donostian Igeldo mendiko arkaitzgune batetik itsasora erorita Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Iturri horren arabera goizeko 8 pasata pertsona batek istripuaren berri eman dio larrialdi zerbitzuari Marabieta bidetik gertu. Larrialdietako zerbitzuek hainbat baliabide mobilizatu dituzte, besteak beste gurutze gorriaren ontzi bat gorpua handik gutxira erreskatatu duena. Kontatu behar dugu ere Berlinen hildako Europako juduen monumentuaren ondoan euskal turista bat larri zauritu zuen Sastadaren egila den errefuxiatu siriarrari 13 urteko kartzela zigorra ezarri diola Alemaniako hiriburuko eskualde auzitegiak. Erasoa 2025ko otsailean gertatu zen, 30 urteko euskal herritarra Berlinen zegoela turista gisa lagun talde batekin batera. Erasoaren unean holokaustoaren biktimen monumentuaren ondoan zegoen, 19 urteko errefuxiatu siriar batek ezustean sastatu zuenean arrazoi erlijiosoengatik antza. Poliziari egindako adierazpenetan erasotzaileak esan omen zuen juduak hainbat astez hiltzeko asmoa zuela. Doris Huts magistratua buru duen epaimaiaren erabakiak partzialki asebetetzen du herri akusazioaren eskaera. Sebastian Sebenik turista bilbotarraren abokatuak ordezkatua 15 urte arteko kartzela zigorra eskatu zuena eta erasotzailearen defentsarena 7 urteko espetxe zigorra eskatu zuena. Fiskaltzak bestalde biziarteko kartzela zigorra nahi zuen
auzipetuarentzat Alemaniako zigorkodeko zigorrik gogorrena hilketa saiakeragatik, lesio larriengatik eta Estatu Islamikoaren erakunde terroristako kide izaten saiatzeagatik. Eta gogora ekarriko dugu ere, Bilboko udalak esfortzu fisiko handiko jarduerarik ez egiteko eta eguerdiko orduetan aire zabaleko egonaldi luzeak murrizteko aholkatu diela herritarrei ostegun honetan kalimaren ondorioz partikula esekiak ugaritu direlako. Hortaz, aire zabalean ahalegin fisiko handiko jarduerarik ez egitea eta alden neurrian garraio publiko erabiltzea joan etorrietan gomendatu dute, alergiak eragin ditzaketen agenteekin kontaktua saiestea ere eta aire zabaleko egonaldi luzeak eta ariketa fisikoa edo ahalegin eskatzen duten jarduerak murriztea batez ere egunaren erdiko orduetan. Horrekin batera Bilboko udalak dei egin du biziguneetako kutsadura mailen bilakaerari buruz informatuta egoteko, informazio guztia Euskal Autonomia Erkidegoko airearen kalitateari buruzko informazioaren webgune ofizialean eskuratu ahal izango delarik. Eta hauekin geratuko gara, 12etan itzuliko gara informazioaren ariaren 2. edizioarekin. Eskerrik asko Itxaso Leon. Goizeko 11 eta 15 minutu, mendik barkamena Itxaso Leon eta informazio zerbitzutako lankidei, gaur luze xamar aritu garelako lehenengo blokean, bigarrenak laburragoa izan beharko du bigarren kafean 12etara bidean. Ez dezatela esan saiatu ez zinenik ez dezatela esan apurtu ez zinenik zer dakite astu noiek zure barne matxinadez mamuitira gailurrik ez ez dezatela esan merezi ez duzunik. Goizeko 11 eta 16 minutu ez dezatela esan merezi ez duzunik, hemen aitortzak merezi dituzten egin behar dizkiegu, eta Mai Gorostiaga Pozori gaur ere aitortzari egin behar diogu. Ahoz jaialdia badabil bere lehen asteak dagoeneko atzean utzita, eta pixkanaka aurrera egiten, eta Mai Gorostiaga Pozo gaur gainera luxuzko gonbidatu batzekin etorri zaigu. Mai, egunon? Egunon, bai, luxuzko gonbidatua. Goendala 4 urte egon zan gurekin ere hemen bigarren kafea hartzen, eta gaur ez dakit 4. egon beste 2 kafe hartzeko prest Ifigenia Kakridoni greziarra. Ifigenia, egunon? Kaixo. Tira, egingo dugu, nola oskatu behar dut? Ifigenia. Ifigeniarekin belarri pres moduko elkarrizketatxo bat urrengo minutuetan, eta gainera kantu bat ere eskainiko digu bere gitarrarekin. Baina Mai, konta iguzu, nola joan da azkeneko aste hau, joan den astean egin genuen alako eguneratzea, ahoz 2026 honen programan, azken astean ere hainbat itzordu. Bai, komentatu genuen bezala, ez? Kaitzek baldin baukate izen bat, eta badatorrela ez dakize hurakana, eta ez dakize zikloia, guk hemen badaukagu gure asteak, ez? Jaialdian, eta estraia horti zen hurakana pasazalaia, eta aste honetan murgildu gara Ifigenia Kakridoniren astean, ez? Arrasaten umentzako saio superpolit bat eskaini zigun Odei Arregirekin batera, atzo Ibarran egon zane bai super unkigarri helduentzako ikuskizuna oso polita, oso borobila egon nukela, gaur 3 eta bihar agurtuko gara Ifigenia gala zoragarri bat ingo degulako Iruñan, Nafarroako liburutegi nagusian. Martxoak 8 arira gertu daukagunez, 4 emakume puska egongo dira holtzan, ipuinak kontatzen, bai euskeraz, bai gaztelaniaz, Ifigenia Kakridoni greziarra, Andre Roldan kolombiarra, eta gure anfitrioiak Amaia Lizagoien eta Dorleta Kortazar. Ahozkotasunaren gala nagusi arratsaleko 7etan izango da, Nafarroako liburutegian, bertan patioan, Iruñean, eta hori bihar ostirala izango da horretarako itzordua. Segituan Ifigeniarekin hitz egiteko aukera izango dugu, Mai, baina zer dakar, zer du nolait bere imaginarioan Greziara ahozkotasunak zer berezitasun edo zer
eskaintzen dio oso jaialdiari? Alde batetik mitologia askotan aipatu degula, ez? Gure aintzindari da beti Greziako mitologia. Baita ere, tradiziozko ipuinak. Kontatuko eta askotan gu kontalari ikusita nola mugitzen direla aktuatzen ez dauderean, asko ikasi dezakegula, ez? Eta Ifigeniai gusta ez aiola izugarri jendearekin hitz egiten. Bai kaletikan, bai, eta txokok ikusi nahi ditu ere. Atzo adibidez, bera bakarrik bere kabuzi gozan izaskun mendira. Paseatzen eta baserrik ikusten eta horrelako, ez dakit, jendearekin gerturatzen da, gauza pertsonak ezagutzeko, ez bakarrik historioa edo turismoko ikurrandienak, baizik eta ze kontatzen dute jendek. Eta horrek asko esan nahi du, ipun kontalari bati buruz. Eta esango nukela hori gero erreflejatzen dela bere lanean. Bueno, Ifigeniari galdetu nahi diogu ere. Ifigenia, orain dela 4 urte egon zinen hemen, Euskadin, aurten bueltatu zara. Zer iruditzen zaizu Euskal Herria? Aldaketarik nabaritu duzu azken 4 urte hauetan? Καλημέρα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι ξανά εδώ στη χώρα των Βάσκων και ευχαριστώ πάρα πολύ το ΜΑΕ και το φεστιβάλ ΑΟΘΑ που με έφερε. Με ενθουσιάζει πάρα πολύ ο τόπος εδώ, η φύση, τα ζώα. Παίρνω τα βουνά, κάθε μέρα περπατώ στους κάμπους, συναντώ αλογάκια και πρόβατα. Αλλά πιο πολύ απ' όλα έχω γνωρίσει πάρα πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους, προσωπικότητες. Bueno, gure greziarrak ematen du laburpentxo bat egiteko, baina gutxura pozten dela berriro hemen egoteaz, beti gustatu izan zaiola Euskal Herria bisitatzea, hemengo inguru naturalak, paisaiak, parkeak, animaliak, zelaiak, itsasoak bisitatu dituela, eta, bueno, pozten dela berriz ere hemen egoteaz, eta oso jende atsegina topatzen duela hemen, bai egunerokoan, eta baita nolabait, Aoza jaialdiaren fauna maitagarri horretan ere, pixkate, oso jende atsegina topatzen duela. Ifigenia, askotan hitz egin izan dugu euskal mitologiaz, aberatsa dela, eta greziar mitologia erreferente bat dela, ez, ahozkotasunaren munduan. Nabaritzen duzuzuk mitologia horien influentzia eragina? Η μυθολογία σε αυτόν τον τόπο είναι πολύ ζωντανή. Παντού, όπου τριγυρνάω, μυρίζει θρύλους, μυρίζει παραμύθια. Και αυτό εμπνέει να αφηγηθείς ιστορίες. Οπότε είναι ένας πολύ πλούσιος τόπος και υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες στις ιστορίες που άκουσα με τους τοπικούς θρύλους και τις μυθολογίες με αυτές που έχουμε στις ελληνικές ιστορίες και στην ελληνική μυθολογία. Γι' αυτό και εγώ θα πω ιστορίες που θα βρείτε πολύ κοινά στοιχεία με τη δική σας μυθολογία εδώ. Bueno, hemen ere, gutxura mitologia hitza ikus dezakezuen bezala grekeratik dator, eta horrexegatik grekeraz ari denan ainarrez ulertzen dizkigu hori, eta beste hitzen bat, batean hitz batzukin konektatzen dugu jatorria bertan dugulako, baina, bueno, berak diona da, pertsonaia mitologikoak nolabait bizi dituela edo inspiratzen dituela kontatzera gure artean biziko balira bezala, edo askotan badaudela berdintasunak greziar mitologia eta euskal mitologiaren artean, eta ipuin kontu askotan pertsonaiak nolabait bi mitologietan azaltzen direla. Eta aurrengo egunetan, greziar mitologiaren inguruan, aurreko egun hauetan, eta aurrengo hauetan, hariko dela, eta nolabait, hariko dela, Aoza jaialdien. Ifigenia, azkeneko galderat egingo dizut, mitologiaz gain bestein bat gauzare kontatuko dituzu. Zer lan edo zer ikusiko dugu zehazki Aoza jaialdian, azken aurreko egun hauetan, eta gaur eta bihar. Θα αφηγηθώ σε αυτό το φεστιβάλ και ιστορίες από την ελληνική μυθολογία, αλλά επίσης και λαϊκά παραδοσιακά παραμύθια και θα τραγουδήσω παραδοσιακά τραγούδια για παιδιά και για ενήλικες. Και επειδή είναι οι μέρες αυτές που πλησιάζουμε προς την 8η του Μάρτη που είναι η μέρα της γυναίκας, θα αφηγηθώ ιστορίες για γυναίκες δυνατές. Emakumea eta zari da azken esaldi hauetan, mitologia kontatuko duela orokorrean, baina baita ipuin herrikoiak ere, umeentzat eta helduentzat. Eta gero, berari ere, noski etzaiola arrotz edo etzaiola deskuiduan, martxoaren 8 bueltan gabiltzala, emakumearen nazioarteko egunaren inguruan, eta beraz, emakume indartsuen inguruko
ipuinak eta mitoak edo izango direla nolabait ardatz. Aizue, Ifigeniari abesti bat eskatuko diogu, beraz, joango da gure setera, han kokatzen den bitartean Mairi galdetuko diogu, bai, zetopatuko dugun datozen egun hauetan, aipatu dugu biharko gala hori, Iruñan izango den gala hori, lau emakume puskekin gainea, eta nolabait askotasunaren oso erreferente diren lau emakumezkoekin, Eta biarroi Andre Roldan, Kolombiatik dator, eta lekukoa pasako dio Ifigeniak, elkar ezagutuko dira, gero Ifigenia jongo da, eta sartuko ara Andre Roldanen astea, esan dezakegula, ez? Ikuskizun ezberdina ditu, iritsiko gara Ara Maiora, Oñatira, ordizin hasiko gara ja ikuskizunekin ere, iganden daukagu tailer berezi bat Intu Jai Espazioan Tolosan, kajatxo batzuk txotxongiloekin eta itzalekin erabiltzeko eta ipuina kontatzeko txotxongilo txiki batzuekin, eta asteazkenen adibidez Tolosako Leidorrean izango dugu gala nagusia, umentzako, hau ez da osoikoa jaialdietan, umentzako gala nagusi bat, eta Tolosa bai egiten dela, ez da ikastetxe guztiko umek gerturatzen dira, historiokin gozatzeko, 6 artista gongo dira holtzan, beste itzordu potententako bat gure jaialdia, eta pixkanaka sartuko gara jaialderen Ekuadorrean, porque oraindik falta zaizkigu dexente. Ados, aizue, egingo dugu goza bat, gure ohiko entrevista akustikoen sintonia jarriko dugu, eta segituan ariko gara Ifigeniarekin, hemen zuekin, esan bai? Ez dakite kontestua edo abestiaren zea, pixka... Bai, oraintxe kokatuko dugu mailasi. Ifigenia prest daukagu, Ifigenia, jo pixkat mesedez? Pixka gehiago jo? Bai? Jota tragudi. Bale, nahikoa da, oso ondo. Bale, Ifigenia, galdetu behar dizugu abestiaren testu inguruaren inguruan. Zer kontatuko duen entzungo dugun abesti honek? Το τραγούδι. Να cantar. Λοιπόν, θα σας πω ένα τραγούδι τώρα που μιλάει για 2 νέα παιδιά ερωτευμένα που επαναστάτησαν. Είναι το Μαργούδι και ο Αλεξανδρής. Το Μαργούδι αγαπάει τον Αλεξανδρή, μα στο χωριό μιλάνε για αυτούς και η μάνα της λέει πως πρέπει να τον αφήσει. Μα εκείνη λέει, μάνα, αν θέλεις δείρε με, αλλά εγώ πάλι θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον αγαπημένο μου. Ados, besti tradizional bat eskainiko digula. Bi gazteren inguruan hitz egiten duena mutil batez eta neska batez. Maite minduta daude, baina ezkutatu egiten dira haien maitasuna nolabait bizitzerakoan. Herritarrak maitasun historionetaz konturatzen dira, eta zurmurruan neskaren amari iristen zaio. Amak mutila gehiago ez ikusteko esaten dio, eta neskak oso rebelde esaten dio. Ni neure maitearen gana noa eta etzaita xola jotzen banaute. Nahi duzuna egiten nahi baduzu, maite dudan pertsona horrekin elkartzen jarraituko dut. Gutxi gara bera, hause kontatu diguna, eta orain bai, nahi duzunean. Το μαργούδι και η Αλεξανδρής, το μαργούδι και η Αλεξανδρής βγαίνουν στην αυλή κρύφα κρύφα, βγαίνουν στην αυλή κρύφα κρύφα. Τσίδιοι γειτονιακοί κουσκουρίς, τσίδιοι γειτονιακοί κουσκουρίς, τσίδιοι μάνα της κι μουρμουρείς, τσίδιοι μάνα της κι μουρμουρείς.
παυρέ μαργουδί να μη βγαίνεις, στο παυρέ μαργουδί να μη βγαίνεις, έξω στην αυλή κρύφα κρυφά, έξω στην αυλή κρύφα κρυφά. Άμα θέλεις μανάμ δίρε με, άμα θέλεις μανάμ δίρε με, πάλι εγώ θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον Αλεξανδρή. Πάλι εγώ θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον Αλεξανδρή. Eskerrik asko zuri, Filenia, Maigorostiaga zuri ere mila esker gaur gurera etortzeagatik. Egaristo. Jarraitu gozatzen Intu jaialdiarekin, eta oraindik ere datorren astean akaso elkarrekin egoteko aukera izango dugu. Noski horrengo azten beste bizita bat, eta ber ze kontatzen digu jaialdiak. Entzuleo, goizeko 11 eta 30 minutu, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind, it don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa, Istitzu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson, Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson, Lake and Palmer supertaldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Eta doinoekin aro Biktoriarrera egingo dugu bisita askarra, Eneko Iturri Otamendirekin duela egun batzuk aritu ginen, baina horutzi genituen hainbat joera eta hainbat produktu nolabait dantzan, eta Eneko batzuk berreskuratu beharko ditugu, bisi-bisi bada ere. Bai, hori da, bisi-bisi kontatuko ditut. Lehena, odola, amonio karbonatoz eta ikatza hautsez garbitzea. Azaltxuriak aipatu genuen, nolabait bazela edertasunaren estereotipo ez, bai kara ezaugarrietako bat, eta azaltxuriak lortu nahi izanak tuberkulosia ekartzen zuen, beraz, gorputzeko eta odoleko zikintasun hori garbitzeko amonio karbonatoz eta ikatza hautsa erabiltzen zuten. Ze ondorio ekarri zituen? Arnasteko arazoak.
Horrek beldurra ematen du, baina hortzak garbitzeko ikatza eta amoniako erabiltzea? Bai, bueno, gaina niri hortzak garbitzearena da gehiena gustatzen daitena. Da, nere gogokoena. Zertan datza, hau garbitzeko moduriko berena, basoka da batur amoniako goiara, amoniako goiaraka da bat zen. Nahiko teknika kuriosoa, eta hau, ezakik gogoratzen zareten, baina liburu batzek aipatzen zuen hau. Liburu horretan gomendatzen da hau. Liburu hori? Bai, liburu hori da... Magia. Magia hori da. Eta baita ikatze eta ogierrearen hautsekin ere, garbitzen ziren hortzak. Honek ze ondorio ekarri zituen? Hortzak usteltzen hasten zirela. Eta beraz, jende hasi zen alternatiba berriak bilatzen. Alternatibak denak onak. Denak onak, oso onak. Lehena, mirra, brandia eta kanfor izeneko sustantzia kimiko baten nasketa. Honek eriotza ere ekartzezaken. Oso ondo. Honek eriotza ekartzezake, soluzioa, kokaina. Hori da, soluzioa zein zen, kokaina ostoa erabiltzea, eta honek ze ekarri zuen, kokainarekiko adikzioak. Eta hau da, esango genuke, famatuen eta kokainaren arteko lehenengo harreman estua. Azkena ez, baina. Hau, hortza garbitzeko ikeri arte, unon, Unon. Parrintzan lasai. Segituan ikeri arterekin ere hariko gara, baina tira, hau hortza garbitzeko. Baina, aurpegiko imperfekzioak ezkutatzeko beste sistema xelebre xamar bat ere badago. Hori da, hau ere Pablo Escobarri gustatzen zitzaion. Beruna aurpegiko imperfekzioak ezkutatzeko. Beruna hauts kosmetikoak zalatxuritzeko eta tuberkulosiarekin gaixotasunak sendatzeko erabiltzen zen. Ezin zuten eta hau da, bitxikeria bat, neko kurioso iritu zitzena, ezin zutela aurpegiko espresio horik erakutsi, ze bestela jartzen zuten oinarri hori pitzatu egiten zen. Eta besterik gabe. Eta ze ondorio ekarri zituen, zauriak azalean, eta honek okerrera egiten bazuen, geroz eta zauri gehiago, paralisia, burusoiltzea, garun inflamazioa, atrofia muskularra, eta kasu batzuetan eriotza. Beraz, hasieran aurpegia mugitu ez maskar hori ez hausteko, baina gero ezin aurpegia mugitu atrofia sortzen zuelako. Hori da, efectivamente. Pentsatu zuten kokainarekin segitzea, ez? Igual berreskuratzeko mugimendua izan ziteken. Agian, ez dakigu. Beruna ere hemen daukagu eta berriro merkurioa. Merkurio askorako ematen ari da azken asteotan, Bai, merkurioak, merkurioak nik uste zela sustantzia estrella horietako bat, ez da izar horietako bat. Beruna eta merkurioa begietako pomada eta pintura bezala. Elementu hauek osatzen zuten, krema bat jartzen zuten begian, tono naturalagoak lortzeko. Ze ondorio ekartzen zituen, azala pozoindu eta dementzia. Eta karo, hau erabiltzen zuten nolabite orzuelo edo begitxindorrentzako. Eta, baina, ikusi zuzenean, ez zela oso egokia, beraz, hasi ziren erabiltzen beste kimiko batzuk, adibidez, berun zuria, zinabrioa, antimonioa, eta bermilioia. Denak oso onak. Egia esan, ez ditut ezagutzen, baina izenak ez dauka oso itxura honik, ez? Ez, egia esan ez. Eta, beste aipatzeko beste bat, hainbat sustantzia toksikorekin egiten zituzten Espainetakoak. Eta, besteak beste, zianuro hautsak erabiltzen ziren, merkurioarekin batera Espainetakoak egiteko, amoniakoa txikitutako eta irakindutako intsektuekin, nahaztutako beste Espainetako batzen, eta honek ze ekartzen zuen? Alergiak. Alergiak. Nik uste eta hau izan dela nahiko... Light. Bai, lightena, zianuro hitza entzun eta guk eriotza eramaten dugu gehiago, baina kaso alergia, hiletzen inori hiltzen zianuroarekin. Dela pixkat Agatha Christie girokoa, ez? Espainetakoa zianuroarekin izan daiteke novela horietako... Bai. Bueno, eta maitzeko, artxenikoa, arropa tintatzeko. Bai, artxenikoa, beste klasiko bat, Victoriar garaian. Bueno, artxenikoa, artxeniko erabiltzen zen arropako tinte sintetiko bezala. Arropak kolore berdeak lortzeko. Berderako. Hori da. Koloreak aurpegiko bitxi osagarrietan erakusten ziren baita, arropetan, eta berdea etzen edozein berde zen, Schilly berdea. Asko gustatu zen garai horretan. Hau da Carl Wilhelm Schillyk sortutako berde bat, eta oso aberatxe egin zen baita, bizitarte horretan, eta garai hartako Londres guztiz erotu zuen kolore honekin. Eta, zertan datza, koloreak hormak margotzeko erabiltzen zen, ondoren soinekoetan tendentzia bihurtu zen kolore hau, gero eskularruak, zapata, buruko apaingarriak, tal. Eta, ja, moda bat bihurtu zen. Hau sortzeko,
kobrea artsenikoarekin nahastu behar zen. Beraz, hau ere oso teknika bikaina, esango dugu. Eta, bira, kurioso hau, oraindik ez zaigu agertu, baina hainbat medikuk metodologia hau salatu inzuten. Zesaten zuten toksiko bazala. Beraz, zerbait bazekiten. Bai, zerbait bazekiten. Igual, izango zen aurrekari historikoa, nolabait, gorputze edo edertasunerako produktu toksikoen abisuetan, ez? Hori da. Baina, azkenen salgeta hauetzen aurrera atera ze biztanleriaren zati handi batek pentsatzen zuen artsenikoa, medikuntzarako erabiltzea zela, eta esaten zuen ez, artsenikoak ezin du txarra izan. Eta beraz, etzen aurrera atera. Ondorioak ze izan ziren, azaleko arazoak, zauriak, azkura, likido arraroen jarioa, berdea, orokorrean, odolarekin botaka, buruso hiltzea, giltzurrunetako eta gibeletako arazoak, eriotza, eta batez ere aurretan, eriotza. Eta kolore honi baita deitu zitzaion berde hiltzailea. Berdea gonda pixka lotuta beti pozoinen kolorearekin, eta badaukaula... Komiki eta netere bai. Pixkat esperantza kolorea, baina eraberean eriotz kolorea ere bada pixka bat. Bai. Jende horrek estresa izango zuen? Ez dut uste, Tapia eta leturiak bai. Estres azetzen liltzen jende hori, baina bestelako kontu ez antza denez, bai. Estresez ere ez da hilko, Iker Iriarte, baina ez du dabil bizitzan aurre atatzera atzo ezin izan zuen gurean izan, baina maite dutak prestituen eta gaur eskatu digu, gaurkora ekarri dugun tarte honetan maite dutak osatu nahi dituela. Barkamenak, zer baino lehen, entzulei, zuei, toreroek eta uste espanta, deitze. Bai. Nere espantarengatik azken ordukoa izan zelako. Baina, maite ditutak kasu honetan lotzeko ezinoeto etorri zait. Prestatuta neukan, maite dudala lehengo igandean egin genuen plana, lagun baten etxean 4 bikote elkartu gure umeekin eta inolako pretentsiorik gabe maite duzun jende horrekin eguna jan eta edanean pasatzea. Baina, bizitzak aurkiatik frentzua ditu igandean horrelako egun ona pasa, baina atzo lagun min gertuko lagun baten aita joan zitzaigun, gaur goaz, hiletara eta beraz Jon Espilari asko maite duela esan nahi diot. Beste adiskide min batek ere, gaixo dagoela, esan berri digu. Bihar joango natzaio bisitan, eta berari ere badakit irratsaio hau entzuten duela, eta asko maite eta asko estimatzen duela esan nahi diot. Besarkada bat, hemendik biei. Josu Jon Imazentzat besarka da? Ez, eta ez dut maitean Josu Jon Imaz. Eta nik uste dut azalpenik eman barrik ez da hola. Beste gabe. Tira, Iker Iriartek bere maite dut eta maite dut ezakarri du, ez du maite Josu Jon Imaz, ezin imagina dezakigu zergatik entzuleak, baina gaur arrakala digitalaren kontra. Hemen ez dago alde. Beti kontra. Batzuetan izatena kontra eta pixkat alde eta pixkat kontra. Gaurkoa da erabat kontra. Bai, galdera bat luzatu zasi nahi nuke tertulia hau. Zer da arrakala digitala? Nola definituko zenutekete arrakala digitala? Arrakala digitala da... Kontestuan jartzeko, jakiteko zertaz ari garen hizketan, eta entzuleek ere bai. Teknologiaren garapenaren ondorioz talde desberdinen artean sortzen diren desberdintasunak. Ez? Izan daitezke. Esan behar nuen belaunaldi arte, baina ez du zertan. Ez du zertan, ez? Nik hori esango nuke baita. Bai, teknologia ezagutza arrakala finean, ez? Talde batzuk gehiago edo gutxiago jakin dezaketela. Kontua da, arrakala hori batzutan bortxatzera erabiltzen dela. Ze gizarte bezala behartuta gaude. Teknologikoki gauza batzuk ezagutzera, agian ezagutzen ez ditugunak. Gustatu zaizu gure definizioa?
Arri eta zor, pentsatzen ari nintzen, beste bi hauek ez dute hobetuko. Ez, garbi zegoen. Azalpena. Nik arrakala digitala diskriminazioarekin lotzen dut. Mundu diskriminatzaile batean bizi gara, dena da diskriminatzailea. Nik uste dut diskriminatzaile hitza ezagun batez ere euskarari lotuta egindala. Adibidez, apustu ingo nuke gure amak, orain gutxi arte, diskriminatzaile hitzaren esanahia etzekiela euskararekin eta lotu duten arte, ez da? Euskara diskriminatzailea omen da. Bai lanpostu publikoetarako, eskoletarako, bizitzarako, noski dela diskriminatzailea, izango ez da diskriminatzailea, eta gainera diskriminatzaileago izatea nahi, orain dena baino. Adibidez, nik Munitzeko udaletxean lan egin behar badut, alemana jakin barra daukat, eta proba batzuk pasa behar ditut. Hori ez alda diskriminatzailea. Hori baino diskriminatzailea gorik. Hori pauso bat urrunago eman da. Poliziak kontrol batean geratzen gaituenean eta gaztelera batuan hitz egin behar dugunean, horrez aldago diskriminazio horik. Edo hain gure aurra jaio eta paper kontuekin hainbeste buelta egin behar dana gaztelera utxean, hori ez alda diskriminatzailea. Administrazio publikoan. Eta azken adibide bat jarriko dizuet sinpleagoa. Kiroldegiko sozio izateko hilean hainbat diru ordaindu beharra dago, edo elkarte gastronomiko bateko sozio izateko, hori ere diskriminatzailea da, ez da? Orduan, dena da diskriminatzailea gaur egungo gizarte honetan, nire iritziz, baina diskriminatzaileena iruditzen zait arrakala digitala dela, edo hor dagoela piramidearen puntan. Aseguruak, bankuak, peajeak, medikuak, ITV-a, unibertsitatea, tren eta autobus ordutegiak, udaletxeetako tramiteak, supermerkatuak, ez dakit, niki batzuk edo ateratzeari naiz pentsatzen jarriko duena norbaitekin hitz egin nahi dut. Paperak leku fisiko batean aurkeztu nahi ditut. Horrelako kanpaina baten alde nago, eta nik uste arrakasta handia edukiko lukeela. Bai. Ez dago zalantzarik, baina uste dut resistentzia horretan pixkate amore ematen joan garela, ez? Banketxeetan ere ordutegian murriztu eta dirua sartzeko ez goizeko behatzitatik behatzik eta 17 daukazu, ez? Pixkate ironiaz eta esageratuz, baina resistentzia horiek gero ez ditu egiten, ez? Amore emateko joera handi izaten dugu, eta askotan tramitazio elektronikoarekin zenbat burua uste entzulen artean inor geratuko zela beka batetik, lehiaketa publiko batetik, edo horrelako tramite burokratiko batekin ezin asmatuta epetik kanpo sistemak etziolako funtzionatzen, eta gainera sistema horri soluzio emateko modurik ere askotan ez dutelako topatzen. Eta baina hor resistentzian uste dut hori dela, ez amore ematen dugula, azkenean estoizismo puntu batekin goazera dena onartzen, ez? Amorek esan nahi bikoitza dauka eta bankuetan amore ez, bankuei su eman beharra dago. Gauzatxo bat kontatu nahi nizueken, nik uste dut oso bisuala eta oso ulergarria izango dana. Gure ama hartuko dut adibidetzat, zuen entzulerik finena. Bai, nola izan edo amaiko? Josepi. Josepi, mendik muixo handi bat, bigarren kafea egiten dugun eskutik, eta bide batez baita zure semearen eskutik, espero dut. Bai, gero eta bazkaltzera noa, ama guatu bazkaltzera noala, zurera. Gure ama aian jaiozan, aia kostako aian, ez ataungo aian, mendian dagoen baserri batean, Handuti izena du baserriak, alarguna da, aita hoain dala 13 urte hil zitzaigun, eta 83 urte dauzka gure amak.
ia eskolatu gabea, badakizue, belaunaldi hartako jende asko bezala, gerra ondorena, gazterik lanean hasi behar, joskuntzan aritu zan, kontserba fabriketan, Arantzazuko hotelean ere bai, eta gure ama da, karo, nik ama dut, baina nik ezagutzen dedan pertsonarik inteligente azkarrenetako bat, langilea, ona, sentitzen dut analfabeto bihurtu dutela bere 83 urtean. Zer da kontua? Berari guzti hau ez zaiola interesatzen. Gure amak formatzen segitzen du, baina gehiago intelektualki. Formazio klase honetarako interesik ez dauka ez zaiolako gustatzen. Adibidez, ni kapaz naiz gure amarekin bazkaltzen ari garela hitz egiten edo eztabaidan aritzeko, Xabiertxo liburuaren azken edizioko esaldi baten ordena etzaiolako egokia iruditzen, adibidez. Edo pelotariek, gaur egun oso modan dago, pelotari elkarrizketak egiten dizkietenean, kazetariak eskerrik asko esaten die, eta pelotaria normalean zuei edo ez dakiz zer erantzuten du, eta gure amak esaten du, ez horregatik erantzun behar da. Edo lehengo astekoa, aritu ginen bazkari osoa, ze ezberdintasun ote dagoen joan behar dut eta joan beharra daukat esaldien artean. Pentsa gure etxeko bazkariak eta nolakoak izaten dien amareekin, ez da? Men informazio gehigarri bat daukagu. Urtero, etxeko leion eoten da Josepi Astelen inauterin, eroetxekin zezen eta txarangaekin pasatzen garenean, kaso egiteko zai! Alaxe eta... Julen Goikoetxe jakinarazi du. Bai, asmatuko zenuen norke idatzi digun, ez da? Horrek, badakizu ez esan nahi duen, Julen erean eoten dala Astelenero inauteritan. Ezpairik gabe eta eskerrak egoten den, bomboak gidatzea, txaranga bomboarekin gidatzea garrantzitsua baita, ez pentsa? Bai, bomboa txarangarekin baino horrexago, bai. Gure ama bere 83 urteetan, pentsatu, ja heldua zela alfabetatutako pertsona bat, zenbat oraindik ikasteko gogo eta bere kezka hoiekin bizi da. Batez ere kezka intelektualak, erligiosoak, hizkuntzari dagokionak. Gure amak ez du jakinai baku kodea zer dan, jakinarazpenen postontzia zer dan, eta mugikorrik ez du eduki nahi. Nun uzten ditu guzti honek, arrakala honek gure zaharrak. Taberna zuluan, garaite zineu batea gauden noietan. Beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula askota jarraiten du hemen. Akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek guazabete. Beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula askota. Mentxindio garek idatzi du ni ere super ados. Non uzten dituen galera hori airean utzi nahi izan dugu, jokoz kanpo uzten ditu. Eta gainera askotan kudeatzaileen eta funtzionarioen edota langile publiko hoien eskutan, ez hau egin behar duzu. Ez dut esaten inork laguntzen ez dienik hori egiten. Esaten dut laguntzen ez dienik badagoela behintzat nik ikusten ditu dalako. Eta askotan amorrazita batzutan niri egokitzen zait edo guri ez, nahi da lagunduko dizut. Ni ere igualen naiz trebena, baino ziurrenik, zu baino gehiago ez, handagoen Andre edo gizon heldu horri. Bai, uste dut, hor gizatasuna pikutara joan zaigula neurri handi batean, horrelako muga horiek ezartzen dizkigunean ez? Bai, eta hor daude gaina ez dakite, kapitalismoa ora sartuko ginateke agian, baina nik mugikorrik gabe bizi nahi baldin badut ez daukat eskubiderik. Gaur egun mugikorrik eduki gabe ia ezin duzu ezer egin. Ez txartel bat erosi, ez bankuko gestio bat egin, denerako behar da mugikorra. Ia behartuta zaude mugikor bat edukitzera, ez da? Nora eramaten gaitu guzti horrek. Gero,
zahartzaro aktiboaren aldeko sekulako promozioak, kanpainak egiten dituzte, oain gehiago segurona, hauteskundeak ere pixkanaka gerturatzen ari diren honetan, baina gero, iruditzen zait, oinarrizko kasuetan eta gauza hauetan bizkarra ematen dietela edo bizkarra ematen diegula. Eta ez, zaharrenei bakarrik. Nik neronek dirua bankuan badaukat, edo gasolindegian gasolila bota behar badiot kotxeari, edo aireportuan maletak fakturatu behar baldin baditut, nik nahiago dut norbait etortzea nigana, kontu batzuk esan, hitz egin ahal izatea, arazoren bat baldin badago ere norbait edukitzea aurrez aurre hitz egingo duzuna, ezta? Zuei ez altzaizu inoiz egokio, zer dizue frustraziorik eragiten deitu nun baitera, horrelako gestioren bat egiteko, eta da, euskera etzen egazu, sakatu bat, erdera sakatu egazu, bi, ez dakizer, 3, eta norbaitekin hitzein nahi baldin baduzu, 4. Jartzen duteari musikala, altabozari ematen diozu, sukaldean porru batata prestatzen ari zehala, oraindik inork ezin du hitz egin zurekin, horrelako 2 bukle egiten ditu, orain ezin dugu zurekin hitz egin, klonk. Eta behin eta berriro, ezta, bukle hori. Saltzen digute askatasun pertsonala izango balitz bezala, iruditzen zait, eta iruditzen zait gu ohartzerako sekulako gola sartu digutela kontu guzti honekin. Gaur egun peajetan ez dago inor, aireportutan ez dago inor, supermerkatuetan zailagoa bihurtzen ari da norbaiten, hau da, pertsona fisiko bat dagoen tokian ordaindu ahal izatea zure produktoak, eta iruditzen zait badaukagula hor ze pentsatu handia eta zer egin handia. Ez diot denak fisikoa eta aurrez aurrekoa izan behar duenik. Agian bagaude belaunaldi batzuk unekin jaio garenak eta erraminta hauek guretzat oso erabilgarriak eta izan daitezkeenak. Baina badago beste belaunaldi bat edo besterik gabe hori egin nahi ez duena, eta nik uste hoiei ere aukera eman behar zaiela, izan aireportu, izan udaletxe, izan autopistako peaje dena delako tokietan, eurek nahi duten aukeratzeko, baina izan dadila aukera bat, eta ez bortxaz inposatutako gauza bat, ezta? Eta frustrantea izan behar du, ez dakit, nire ama bezalako pertsona inteligente, azkar, formatu bat, hain inutila sentitzea, bere 83 urtetan, kontxo, zertan ari ara. Zati horren falta izan, zurekin juntzen zatia, nola izango zen dena, zu hemen bazina, ez zauden momentu horretan, aspaldiko hitzetan, esan gabe dauden guztiak. Zer da aurrerapena? Makinekin hitz egitea? Horri deitzea diogu aurrerapena. Benetan? Edo hori saldu nahi digute geroz eta eskulan gutxiago egon dadin ja iritsi da, baina hemendik ez dakit, hau pauso erraldoiz joango da aurreratzen inteligentzia artifizialaren kontu honekin eta ez da. Eta, bueno, ez dakit, niri oraindik gauza marabilosoa iruditzen zait Tolosan merkatura etorri, 2 porru erosi, 20 bat erosi, bertakoekin hitz egin, norbaitekin txakolin bat edatera joan gero, eta uste dut hor guztionen atzean oinarri handi bat dagoela ze gizarte modu egiten ari garen diren edo duten, esango nizueke.
Eta amaitzeko, kasu pixka bat gaitik aldeginez, baina kasu egitearen gaiarekin amaitu nahi nuke. Zuk makina bati ez diozu kasu egiten, ez da? Nine ordenagailuari edo telefonoari ez diot esatean kasu egunon. Bueno, gaur egun igual hori ere bai, ez? Bai. Iritsiko zen. Iruditzen zait, oso euskaldun non jarrera izan dela, sartu arategira edo sartu farmaziara, eta kaixo egunon, zein da azkenengoa edo kalean pasa, eta ezagutzen espaldin baduzu ere, kasu egitea, edo mendian ere parekoari beti diosala egitea, oso euskaldunon ohiturak iruditu zaizkit. Eta azken aldian arreta gartzen ari naiz, eta iruditzen zaik galtzen ari dala. Jendea tokietara ez da agurrak emanez sartzen, aldegiterakoan ez da agurtzen, eta ez dakit oso ohitura hiritarrak iruditzen zait, herri txikietara eta mendira eraman ditugula, ohitura hiritar txarrak, alderantziz izan behar zukeenean, nik nahiagoko nuke herri txikietako edo mendiko ohitura horiek hiri handietara ekarriko bagenitu. Eta ez dakit oso ondo otea biltzan. Iker Iriarte, eskerrik asko. Ez horregatik. Bihar arte, eneko, bihar arte Goiuri, eta zuek entzuliok plazar baduzue. Goizeko 11:05 hemen izango gara, naiz irratian informazioaren txanda orain. Keep calm and bigarren kafea.